Dugu, batzutan, eta beste batzutan gaiztoak gara eta eskutatzen gara maskara baten atzitik. Tresnak aukerak ematen ditu zererako hori egiteko eta jendeak aprobetxatzen ditu. Orain ikustu dut benetako eztabaida eta benetako komunikazioa sortzen dela aurrez aurre jartzen garenean. Eta bueno, pues igual kantitatea ez, baina kalitatea gehiago irtetzen da, jendeak arrezarre egiten duenean, eta hola eztabaide ireki eta benetako baterako aukera asko du interneten. Orduan naiztazu internet mundu honetan ibili aditu esan, horren alde hori argi ikusten duzu interneteko eztabaida ez dela aurrez aurrekoa bezain ezin dela maila berean jarri. Izan daiteke, zergatik ez, asko zerrezagoa da, neurri baten, eztabaida mantentzea medio elektroniko baten eta ez aurrez aurre, elkartu gabe, ez? Eta baldin badago toki baten, korreo elektronikoak zerrezan komunikatzea elkarrekin. Baina pixkat kalidadezko izateko ezaugarri batzuk Kalidadeaz esan nahi duena da, interneten ere komunikazio anonimo ez da derrigorra, ez? Esan nahi dut, izan abizenekin eztabaidatu daitekela, kontestu beste beratzen du. Jakin da, zein dagoen beste aldean. Eta adibidez hor gero sartzen da zarata termino, ez? Hori ze izango? Bai, bueno, pues normala da, foro batzuetan zarata handia dago. Zuzan ere, anonimoak elkarrekin pilatzen badira, zarata handitzen da, eta kaso zer interesgarria daukatenen ahotsa geratzen da, bajuago edo ez da entzuten, ez. Bueno, mekanismoa daude foroak erregulatzeko ere. Adibidez? Adibidez, Ibartarrak zerrendan, Laposta zerrenda bat 10 urte beteko dituen alaster, ez dago parte ditzen anonimorik. Parte hartu nahi baldin baduzu, izenekin izan behar da. Orduan jokuan erregela zehazterakoan da, buska... Bueno, bai, jokuan, bai, hala da. Gauza antolatu ditu izenen, negan, bezala. Beste kontua da, berrezitu daukaten, no ez? Adibidez, gure kasu konkretuan gu hasi ginen pizkat anonimatasunakin, eta bueno, hasierako komentario saltza eta oso, ez dakit, gaina nobedadia izan da horako agerkari digital bat herri txiki batean, arrakastu ukizuan. Baina gero hori, gertatu zen komentario asko, ez dakit, pizkat ziala danen guztokuak. Eta horregaitxik erabak izan regestuan alde itxeko, adibidez hori, ez dakit zaizun ero. Bueno, kontrol neurri batzuk azkenean beti sartzen dira, usten baldin baduzu, ate guztiak irekita usten badituzu, azkenean kakaz betetzen dira foroak. Orduan normala egite zaite kontrolak sartzea, eta horren aurrean beti entzuten da, beti iztetzen dira, betiko txoropitoak esaten, zentsura, zentsura eta zekristo montatu zuzutea, ez da? Nire etxean montatzen ditu eta nire arauekin antolatzen da zera. Zuz nire etxera baldin bazatoz, nik esango dut kaleak gozen edo, noiz, ez da? Zuz nahi duzula interneten ez da bida foro bat zure arauekin, sortuzuk. Baina ez boleporatu niri, ez? Nik nego egingo dut eta kito. Eta komentarioen erantzunkizuna, hori bado zehazteri zeinena den horako medio batean? Bueno, ez dakit, problema legalak dituzue da? Ez, baina, bueno, ez jakintasun asko da bere, ero nahet esan horrekin ez duzu ezuek adibidez arazorik eduki, ero planteatu bere esan duzu zerbait, ero... Bueno, egon zan asunto bat, ertzaintzaren eskaera bat iritsi izan sustatu.com-era erantzun bat zala eta horretik pixka kontrol gehiago ezarri izan, nik ez dut asko sinisten neurri legaletan ez dut asko sinisten, Espainiako konstituzioan izan daitekela sinistu uste dut. Uste dut denak ez burra dela. Eta adibidez, sareko agerkari digitalek eta pixkat gain hartuko die oinarteko ezagutu ditugun medio tradizionaleri, ero ze puntutan dago, ero ze sinergarretasun neurri bat, igual bai, behar bada, ez dakit. Bai. Askotan, egunero nire informazioko lehenengo dozia internetetik jasotzen dut. Eta ikusten dut albistegia, gauez, ziren afaltzen igual, eta egunkaria paperean errepasatzeko aukeran gauez egitzen dut, ez?
Ez dakit, nik uste du paperaren gainbehera bat badagoela, bintzat estatu batuetan igartzen omen da, ez? Hemen gertatuko ote da, zaila da jakitea, baina lagin auki behar du derrigor. Interneteko bideo guzti horiek ere, telebista ikusteko moduan ere eragin auki behar duten bezala, ez da? Nire ustez ondorio ezin daiteke izan telebista gehiago ikusiko dugula. Interneten bideo gehiago ikusten baitugu, telebista korriente gutxiago ikusiko dugula, ez zaitez. Internete daukan abantaila nagusienetako hori da, irratia, telebista, bideo zuzenua probatzen dena. Baina, hala ere ez da irakurketa, igual ez da bator internet batera askartasunakin lotuta, nahi esan hortik hartzen duzun informazioa ez da oso zizaz batian egiten den... Gutxiago irauten den periodikoa azken hori honetan. Periodikoa gutxiago. Internet baino gutxiago irauten dut. Bera aukera da ere batetik bestea jauzitzeko aukera hori, abantaila asko da eskala izan daiteke. Eta adibidez hori, azken aldizan pixkat sartzen nahi dena, mugimendun irudiak, bideoak eta teknologia hori oso albaratu da. Bideoago horratu internetek, bai. Eta zure ikusi dezuen azterketa horietan eta ze ikusten dezu dela telebistan parerainoko kalidade ematea iritsiko da, posible da, ero... Kalidadea aldetik iritsiko da argi dago. Orduan gertatuko dira komediak, musikarekin gertatzen den bezala, eta MP3-en kalitatea kopiaren kalitatea iritsi zanean originalaren parera izatera, ana beldurtu zigan, eta ikusi zuten basedearen negozioak ez dauka oinarri askorik, ez? Lehen kasetekin etzian kezkatzen horren bestez, kasete C60 baten ematen zizion kalitatea, etzekan zer ikusik disko vinilo edo disko CD-arekin lortu zitekena. Telebistan ere hainbeste bideo ikusten ditugu YouTubeen, baina kalitatean alderdi dira kakabat. Irudiaren zera edo gorretzeko garrak grabatzeko eta hola, ez? Baina, kalitatea ikotzen den neurrian, telebistaren munduak ere jasango duen ikuste dut olako lurrikara bat, musikaren bezala, ez da. Eta gero nik uste dut internet eta telebista ordenagailuaren eta telebista aparailuaren arteko simbiosi bat edo gertatu behar dela, ez? Eta mandoarekin YouTubeen hiltzeko moduren bat edo egongo bada. Eta ikusiko ditugula bideo txorra horiek zapin egiten dugun bezala xe, nik uste dute etxeko tresna telebista internetera komentatuta gala mugun baten edo bestean, eta ez denbora askua. Eta azkenean iritsiko da, telebistaren gatik askoten izan diguten hori telebista kartara izango dela, hau da, norberak aukeratakoa eta ez guri emandako horrek internetik aukera hori. Igual gertatuko da hori. Premotzian, Luzian, ez ez dira. Zer nahi gozu, zatea, aperiberako edo maiatzerako. Ez. Azte zantua pasata. Goizero beran. Baina urte asko ez da izan, eta igaroko, telebistak eta internet bat eginako, nik uste. Ez nahi entzun desan, ez dakit hor teknologian arazo ikusten dut, baina nik hori ez dakat informazio hori. Eta informazioa jasotzerakoan zuk esan duzu, hori goizetan lehenengo dosia hortik jasotzen duzula. Ze uki behar zuretzatola agerkari digital batek pixkat erakargarri ukitzeko ze elementu, ezaugarri, edo pixkat irulau. Ez dakit, laneko kontuekin zer ikusia dauzkaten blogak eta jarraitzen ditut. Nire pixkat nola nire hobia ere bada, Nero inguruko batzuen blogak ere jarraitzen ditut, Euskal Herriko blog interesgarri batzuen, interesgarriak irutzen dizkiana jarraitzen ditut. Hori da, gaur egun orduan pixkat lanera sartuta lehenengo itxen desun gauza? Bai, asko gizut. Hori, ez bakarrik internetera dedikatzen garen. Hori da, bere lanera erosin izan dira internet aurrean. Lego baten, pantalla baten aurrean lan egiten duen, jete asko. Korreoa konsultatu eta beste gauzatxo batu ikusi. Eta faltan bota espada korre horik, Pero ezin bada egunen batian, zer punti hortarez. Korreo jaldari dezute gutzen. Pixkat, elgogarren.net gure komentariari buruz ere galdetuko zu, aber ez dakit, sartu alzera inoiz, ero kidezun aukerarik? Bai, majo indako web bat dirudi. Falta botatzen dut nik Ibarren, nolako zerbait. Eta
bueno, euskarazko edabide lokalak eta igual pixka tarratu dute internetera salto egiten, baina